Kaixo ekipo, zer moduz Estrato Bat kanalean zaudete, ni Iruñenez, eta gaur nire frikitasun batez hitz egingo dizuet. Bidea hasi baino lehen gustatuko litzaidake azpimarratzea gauza bat zuen buruak eztanda egin ez dezan. Así que prestatu, bale? A ber, eseri, hartu arnasa, eta ber entzun, baina lasai. Ez aztoratu. Denok ditugu gure frikitasunak. Bazenekiten? Nik ez ditute, Iruña, nik ez ditut, antzuta. Beno, izenburuan ikusi izanen duzuen bezala, gaurko bideoa Harry Potter tag du izena. Lehenik eta behin zer da tag bat? Bueno, tag bat youtuberrek egiten duten bideo mota bat da, zeinetan galdera ezberdinei erantzuten dioten. Gai baten inguruan, liburu ezberdinen inguruan. Nire lehenengo tagerako Harry Potterren taga egitea erabaki dut, aukeratu dut, nire frikitasunetako bat delako. Ni 7 urte nituenean ezagutu nuen Harry Potterren mundua, eta izugarria izan duen eragina bai nazioartean eta baita nire munduan ere, bereziki sormenari dagokionez. Mundu magiko batetarako sarrera izan da. Eta bueno, gauza guzti hauek argituta, guazen Harry Potter tagari hasiera ematera. Lehenengo galdera, zein da zure libururik gustokoena? Nire libururik gustokoena Harry Potter eta Printzearen Misterioa da. Bueno, hau gazteleraz dago ikusten duzuen bezala, Harry Potter y el misterio del príncipe. Baina, bueno, euskeraz eta gazteleraz irakurri dut, eta orain ari naiz berriz Harry Potter serie guztia ingelesez irakurtzen. Eta, bueno, hauxe da, guazen galderara, hauxe da nire libururik gustokoena, bertan hasten delako Harry Potterren historiari ja amaiera ematen edo amaierarako prestatzen. Eta baita ere, liburu honetan ezagutzen dugulako gehiago aurretikan askotan eta protagonismo txikia duen pertsonai bat. Bigarrena, zein da gutxien gustatu zaizun liburua? Lehenengo aldiz irakurri nuenetik ez zitzaidan batere gustatu, baina batere kriston aspergarria iruditu zitzaidan, eta hirugarrenez aurreko urtean irakurri nuenean beste aukera bat ematen saiatu nintzen, eta berdin aspertu nintzen. Ez dakit izango den Harry Potter eta Voldemorten aurkako borroka hori agertzen edo hain presente zagoelako, baina niri kriston asperdura sartu zitzaidan eta sartzen zait liburuarekin. Gainera pelikularekin ere antzerakoa suertatzen zait. Hirugarrena, zein da gehien gustatu zaizun pelikula? Galdera erantzun aurretikan gustatuko litzaidake erratea beste hainbat liburu eta pelikulen artean gertatzen den bezala, honetan ere antzeko gauza bat gertatzen dela, eta da liburutik pelikulara pasatzerakoan gauza asko uzten direla atzean. Eta, bueno, kriston pena bat da, ze iruditzen zait J.K. Rowlingek oso mundu interesgarri eta sormen handiko mundu bat sortu zuela, eta ez dela azkenean guztia hori pantaila handian irudikatzen. Baina, bueno, galderari erantzunez, zein da nire pelikularik gustokoena, erranen nuke 6. dela, liburuarekin gertatzen zaidan bezala, Harry Potter eta Printzearen Misterioa pelikula da gehien gustatzen zaidan. 4. Zein da zure pertsonairik gogokoena? Liburuekin hasi nintzenean gogoratzen naiz Hermione Granger zela nire pertsonairik gogokoena. Claro, Luna Lovegood ezagutu nuen arte. Luna Lovegood ezagutu nuenean esan nuen, hori da nire pertsonai gogokoena. Eta zergatikan, Lunak badauka horrelako barne mundu oso interesgarri bat, badirudiela eta aurkezten dutela hasiera batean, como
ze tonta den edo ze aurra edo ze infantila den, baina bera denataz paseo egiten du eta oso. 6. Heriotzaren errelikietako bat edo gaztelera Reliquias de la Muerte horietako bat izango bazenu, zein aukeratuko zenuke? Oso argi daukat zein aukeratuko nuke eta izango nuke invisibilitate kapa edo gazteleraz kapa de invisibilidad. 7. Zein etxetakoa izango zinen? Ni hasiera batean edo betidanik pentsatu izan dut Gryffindorrekoa izango nintzela, nola ez? Baina duela pare bat hilabete, hor interneten bilela, sartu nintzen, aspaldian sartzen nintzen webgune batera, dela pottermore.com, suposatzen dut izango dela Harry Potterren unibertsoaren webgune ofiziala, eta bertan badaude test ezberdinak, eta horietako bat da zein etxetakoa izango zinatekeen jakiteko testa. Eta, hori egin ostean, zer atera zitzaidan, Slytherinekoa naizela. 8. Quidditchean arituko bazina, ze posiziotan jokatuko zenuke? Quidditchean jokatuko banu, golpeatzailea izango nintzateke, era pixka bat defentsaz arduratzen direna. Joaten direna olako egurrezko batekin, eta jotzen dituztena pilota bizidun, bizi propioa duten pilota horiek. 9. Zer suposatu du Harry Potter zuretzat? Bideoaren hasieran errandoan moduan niretzat mundu berri batetarako sarrera izan zen Harry Potterren, izan ziren Harry Potterren liburuak, eta nire sormena garatzen lagundu zuten, izan ere niri betidanik gustatu izan zait idaztea, eta Harry Potterren munduaren aitzakipean historia ezberdinak idazten nituen, beste lagun batzuekin batera, eta irakurtzen nengoenean nintzen Harry, Hermione eta Ronen kuadrillako 4. Bueno, ekipo, hauxe izan da guztia, espero dut gustatu izana. Ez dakitzuek Harry Potterren jarraitzaileak izan zareten, edo ze iritzi daukazuen Harry Potterren munduaz. Baina gustatuko litzaidake deskripzioetan uztea. Asko gustatu zait bideo hau egitea, espero dut zuei ere ikustea gustatu izana, eta badakizue, gustatu baldin bazaizue atsegin dut eman, partekatu zuen sare sozialetan, eta hurrengora arte lagunak, agur ekipo!